Bueno, ba, gatxada musika talde bat aukeratu di bakarri, bai, bueno, bai asko gustatzen talde bat Lucifer taldie. Noruegatik datoz, eta, bueno, ba, holan rock eskandinaviarren munduen talde oso garrantzitsue da, oso abestindartzuek eitzen daue, riff potentiek, melodi guapuek, eta, bueno, ba, musikie ulertuteko dakoien modue asko gustatzen dazte. Take, bueno. Vale, ba, aukeratu dodaz, bi. Bat, aukeratu dodaz, ACDC-en Highway to Hell diskue. Ze disko horregaitxik hasi nintzen gitarri ezoten, eta musika munduen sartu nintzen disko horren bidez. Eta gero bebai oso garrantzitsue da niretzako Green Day-en American Idiot diskue, ze hori nera bezaruen atrapasan dozten, diskorik goitzik beradakitz, oso abesti guapuek eta politxetakoz, eta eta bueno, en fin, bada beste arrazoi bat, ba, musika mundu honetan egoteko. Gustoko kantu bat, hau oso gatsa da, momentun arabera aukeratu behar da, bai, bueno. Askoa llegaten dazten abesti bata Frank Sinatra and That's Life abesti, eh? Asko gustatzen daz, beran letrie, mensajie eta staitz, ba, hor dakot kariño berezi ze dakotzat. Letra aldetik asko gustatzen dazte ze pelak idazten dau esen letrak, eta bakitz programa honetan asko aipatu dala beran izena, eta gatzain just bat aukeratu tiese asko dakoz, bai, bueno, horregona apurtzu eta errebizeten beran letrak eta asko gustaten dazten esaldi bata en la miseria no hay paz, los hombres y los perros te exigirán un toque de crueldad. No sé, gustate hasta asko beran estilo baltsa, gordin-gordin eta, bueno, en fin, bauri. Ba, Euskal Herrizen adibidez gitarra aldetik asko gustaten da este Txus Marabi. Txus Marabi da El Drogas eta Txarrenako gitarristi eta beran estilue, soinu eta abestizek enfokateko eri gitarra aldetik asko gustaten da. Orduen, pues, gitarrista aldetik Txus Marabi. Eta gero, kompositore aldetik eta abeslari aldetik asko gustaten da este Green Day-eko Billy Joe Armstrong. Bebai, beran personalidadie, aktitudie, beran personaji asko gustaten da. Orduen, pues, pues horrepizek. Vale, ni esan nahi asko bizitzen zier CD salie, asko konsumido teste diek, baina, bueno, ba, dan olez, azken aldi zen, ba, berakada itxela eukin dauze die, eta gaur egun batez be streaming bidez konsumite hot musikie, bai, osea, lanien, kotxien, dana, streaming. Ba, ber, hau galderie, ostras, gatsa da, osea, azkanien lekue baino, bertan lekuetan sortuten dan ambientie da, importantio, orduen, ba, edozein gaztetxe eta guapu esaten da, guretxako behintxet, edozein gaztetxe, baina holan leku ona, soinu aldetik, trato aldetik eta oso ondo da utzoteko musikari moduen Iparragirre rokelkarti egerniken, adibidez, oso leku politxe da joteko. Urtero juten gara Gasteizeko Azkena Rock Festivalera, bertan kontzertu oso, basta, etxo oso guapuek ikusi duz, eta gero bebai, ba, bueno, ba, etxera bebai botako tapurtxu bet, eta Bermioko kapillen bebai, nuntxakune, ba, talde oso interesantik ikusi duz, oso ondo pasadu gau pillo bat emonduz bertan bebai, kontzertu pillo bat ikusten, eta, ba, bueno, en fin, ba, leku politxe bebai. Kontzertu guapuena, holan rekuerdo nadakotena, ba, ACDC-ek emon zauena San Mamesen, 2010-en, niri atrapasan dozten, ba, Masei Urtegaz edo, eta hortik urtezen haien, ba, flipeta. Hori izan zen nileoko kontzertuan dize, eta gainera gustateazten taldie pillo bat, ba, horregaitz, ba, hori. Pentsate dote esan zala, Bermioko denda baten, erosin hauen Gatibun Disko Infernu, uste dut. Eta interneten ikusio, 2002 urtien, uste dut, urtein zala diskori, uste dut, Gatibun bigarrena dala, eta nire diru egaz erosin hauen leleokue hori izan zen, bai. Ba, egiz esan da gaur egun ize ez dut CD-erik erosten, eta eroste dute zen gitzizek esaten die militantzi kontu bate gaitzik, ba, taldiek lagunduteko eta erosioten azkena uste dut esan dela The Clayton taldien Phoenix diskue. Eureka asko gendun Gasteizko gaztetxien eta bertan erosin otxien, ze talde oso guapu da, rock and roll super guapu egiten daue eta euren diskue uste dut esan dela erosioten azkena.